Kaixo. Nola aldatu die gorputz estereotipok azken 30 urte hauetan? Jakinera gizakiok duela 1000 urtetatik jaso izan ditugula presio ezberdinek gorputz konkretu bat edo beste bat izateko. Hasi antzinako Greziatik eta gaur egungo gizarte modernon, gizakiok beti estereotipo batzuk bete behar izan ditugu. Estereotipo horiek bete beharra, 80. hamarkadan oraindik are gehiago indartu zien, badakizu zeinen ondorioz. Supermodelon proliferazioen ondorioz. Modu honetan, Naomi Campbell, Cindy Crawford, Gisele Bündchen bezalako modelok beste estereotipo berri bat sortu zuten. Emakume argal eta gihartxoarena. Danak izan nahi zuten supermodelok eta mundu guztik izan nahi zon ean gorputze, noski. Zer gertatu zen 2000 urten? Muturreko argaltasune modan jarri zala. 80. hamarkadako argaltasun sendo hori, heroin txik deituriko trend edo tendentzionek ordezkatu zon. Gaixo itxuraren erakuslea zen argaltasuna jarri zen modan, besteak beste Kate Moss eta beste hainbat modeloren ondorioz, arlo honetan kalte handia egin zuen. 2010. hamarkadarekin batera beste protagonista berri batzuk azaldu dira, edo Kardashiandarrak. Kardashiandarrek beraien kurba eta gorputz ederrekin beste edertasun kanon bat sortu dute eta amaitu da naturaltasuna. 10 urte luzeren ostean, iritsi da, Ozempic. Berriro ere argaltasuna dago modan. Aki dagoena da estereotipoen ondorioz, oraindik pertsonok gure gorputzarekin gustora ez egoten jarraitu beharko dugula, eta badela garaia hau aldatzeko eta azkenean garen bezalakoak maitatzen ikasteko. Eskerrik asko.